Txorien, ze moduz? Ondo zigor? Hombre. Astia ondo astera goiaz? Azkenengo astelena, denboraldiko azken astelena. Denboraldikoa, Bai, gero uda hostien etorriko gara berriz. Bai, udako azkenengo astia. Denboraldiko azkenengo astia holan estreinatzeko, edo bukatzeko, edo agurraldi bat emoteko Txorieneri, ingotolako errezeta berezi bat egaluziaekin. Eta da Asturiasekoa. Betxo. Betxo, beraz, hor, iparraldian mantentzen gara, baina, Asturias aldera goiez. Eta bertan, itxen dago egaluzeekin olako biribilki batzuk. Guk gaur ez dakit emango txagun, aragi bola forma, hamburguesatxo forma, baina itxen dago holan egaluze freskoekin, olako gixatu antzerako bat. Nik, betxo, Asturiaseko gastronomian, hor, katxopoa, babak, fabeak eta olakoak, hango gaztak, urdina, kabraleseko eta hori, baina nik errezeta neukan entzun da, eta betxo, irakurri duan esan du, betxo, gaur zerbait berria ikasiko du. Eta ikusiko zuen zerako goxua. Kontako zut, zelan ingoten. Lehengo tipulata berakatza, moztuko ditut fin-fin eta errego zingo ditut. Bitxartian, egaluzia labanakin txiki-txiki moztu eta perresiakin nahasi. Patata batzuk bai frijitxo ingo ditugu. Gopor txiki baten gordekou eta sartaginera botakou pikillo piperra, tomatiak, sagardua bota, egaluzia ibotako zau ogisa, esnia, arrautzak, irugiarra, ondo txikituta, barazkixak bai, errego zitxa, bolatxo batzutan osatukou, arautzainetik pasa eta frijitxo. 5 minutuz kozinau eta zerbitzaukou patata frijitxoak. Beroan? Beroan. Bale, eskenik hau errezeta irakurritza daukadan ez da, hotzean da jatekoa da, eta... Igual aintzina izan hotzean jaten? Ez dakit, nize bertzioan egia da, hor, gehiago dela, nola, bilduta erolako zerbait. Olako rollito bat. Hori da. Biribilki bat. Nik ata dauten errezetatik, Holanda era, berak esaten dago, kendo inbiot erastuna, esaten dago hori, betegarri barik, inleikela horan, aragi bolatxo txikitxotan, edo hamburguesatxotan. Arrei bolak, fenomeno. Hori da, azkenian, saltzian joengo diein da orduan, berdin da ze forma emoten dutzasun, hori okiko dagoera. Eta, basikonaz, hori, saltzia itxen. Eta bai, Asturiasetik lehen esan duzuna, ez? Katxopua, ez dakizer... Katxopu esaten daue, ez dala berez holan gauza bat tradizionala. Dala gauza bat askoz berrixa bat, zuk esaten motzazu, holako amama asturiana batei, ez dakit. Nik, onartu beharra daukat, nik katxopua ezagutu nuela 2015an, amabostean gonbidatu gintuzten nolan lasterketa batera Asturiasen, eta han bikotearekin junitzen, eta han, hori, ikusten genuen, katxopos... Indar berritzeko ondo da, baina lasterketa bezperan ez. Guk ikusi genituen, tipiko, katxopos XXL, eta nik, ze letxete da hori da, jonda, horrelako bina ditu, eta behiratu zigun da, nola bi? Hau bat bintzako da, ze izango da. Eta ziguten nolako katxarro bat. Eta horrarte, nik bai ezautzen nuela beti Asturiasera, hor, Europako pikoetara, pikos de Europara joaten izan gara askotan mendira, eta aitzarekin oitxura ganeukan, alde hortara joateko, eta nik horretzen lehen bidaia, goiz guztie izaten zan, da gaur egun egia esan, 2 ordu eta pikoan 3 orduan han bertan sartzen zara, ez? Eta, hori, fabeak txirlakin, oso han nik lehenengo aldia jan nituela, holan babarrun batzuk txirlakin, han izan zen, eta gero, bertako kabraleseko gazta potente horiek nik uste dut furgonetara sartzen zinela, eta esaten dut, anestesiatutak eraten zinen antzegoen usaiarekin, ez? Hori, karrerian gero bebai, izerdixan izango zan alako usaitxua. Areri hartu eta egiten nien, eta puma, mariatu da, erdira juten ziren, lurrera jausten ziren danak. Jota, segertatzen gako pertsona honei, ez da? Honen, ze jaten du honek, ez? Horrek bai, baina katxopua da zerbait berriagoa nik uste, ez? Eta ero zagardua, ez? Guk zagarduan kontu hori guk hemen dauko betiko txotxa eta apurtzean eta handaukate, teknika hori edalontzi hemen atzean, hemen gainean, eta aurrena nik usteot hilea dena busti dutela aurrena egunen batean, eta zagarduak botilak ustua ala, hilea gero eta gehiago bustutzen jungo direla. Baina egia da punteri hona izaten dute, artista dira hortan. Bai, politxa da ikusteko. Bai, hori bai. Niri bertako zagarduak gehi egitzai gustatzen, nik onartu behar dut, hemengo zagardua nik nahi, hango da, edan erraza,
ez? Esan gozan, hemengoa pixkat gurea bixiagoa da. Bai, niri hemengoa gehiago gustatzen gat, baina, bueno, hangoa bai, joena zenean ez totzat... Ba, ni, ardu da. Ez totzat esetz esan, ez da. Ez. Gaina bintoki batera junda, bertako gauzak probatu behar di, ez? Hori da, imaginatzen dozu Asturiesera joan da Euskal Sagardo bat eskatzia. Bueno, nire lagun batekin zuen hori, Ardabakin pasatzen da, zu herri hoxera joaten bazara, eta Riberako... Txakoli bat, eta herri hoxean txakoli bat. Bai, bauki, Baina, oin asko, segun zetokitara juten zen... Eskaraien da, Euskaldunez beteta dagoenez, eskaraien da utzen da hernetan. Baina, bestela batzutan jun, eta ni gertatu zait, jun da, igual, kuadriako ere txakolina, eta txakoli bat ez, ardo zuria daukagu, oso hona herrisakoa. Bale, barkatu. Baina, bueno, egisa esan, Euskaldunak eta dauzen, lekutan, Nojan da, Kastron da hori bai, asko dauzenez. Benidorren behon, txakolina. Benidorren, ziur da, txakolina. Benidorrenik Karolinak eta danak ikusitxut, ikusteko, bai, ikustetango pasteleixa baten. Beraz, bueno, Euskalduna gauzen leku danatan, Euskal kultura eta gastronomia eta edarie bai, eramaten ditugu. Beraz hori, baina sagarduakin bai, ez? Izango zen bitxixa zu horre... Janesera joan da, pokatzu Euskal sagardua? Eta esango zu, ez bertako daukagu, eta daukagu, hau, eta gaina daukate olako gailu bat olako aprin, botate izunan maian jartzen dizute, eta jartzen duzu edalontzia, eta botoitxo bat eman, apurtu egiten dizulako txirrista txikio botatzen dizu, botoiak olako sistema bat, bombatxo batekin. Baina batzuk aukitzen dabe formak olan, gizon bat eserita, beste batzuk ez dakiz. Bueno, hau, ontsi berakatza. Berakatza bebai, espadago oso fin, berdin da, gero saltzea ordu baten ostien ingou, dana birreindu. Beraz, hau, holan, kosinatzen dutziko, eta ingou beste oinarrixa holan gehiago iraun bidauna, dira patatak. Patatak bebai ingo ditugu frigitxu lagungarri bezala. Hori izango guarnizio, ez? Hori da. Bueno, banik Asturias noak, bueno, korrika eta askotan joan izan gara, lagunak asko dauzkatan, mendiko lasterketetan dabiltzen dienak, eta eurek tartean, Santio Baiak, Juan Fuegok eta Asturiarrez hitz egiten dute. Egia da, Santi dala... Bablea da, ez? Asturiera edo bablea. Eta eurek ere, Euskal Herrian moduan, badauzkate hiru Asturiar era ero mota, eta dago ekialdekoa, izango zala Eo eta Nabia ibaien artean, eta hor pixkat hori Galizia aldera da, holan gallegoarekin erolako baikutu batero daukala, gero erdi ingurukoa dela Nabia eta Seia ibaien artean da ona, eta gero bestea, hortik Kantabria arteko Asturierra, ez? Nik esan ondu lertzen da, zuri Asturiar batek hitz egiten baizu, nik laguna beti bazilatzeko esate, hombre, Margaritu! Margaritu deitzen dira, Margaritu, ez da nola hartu, baina, bueno, bai. ¿Qué pasa, Margaritu? Margaritu zen nahi dago esan, ba? Ez dakit, Margarita, ez dakit zagatik ditzen dira, baina antipia katxondeoan. Margaritu oso katxondeoan da, esateko. Lora politxa dira, Margarituak? Zeintzu dira Margaritak? Honek suriak eta horia dira, bai, hori, zuketzin jolazten txikisa zinean, maite nau, enau maite, maite nau, enau maite. Hori, segun nolazten zinen, beti esan tokatzen maite zaituela? Ez. Zer daude, petalo ez berda? Zemat, beti zazpi dira? Ero aldatzen juten ziren? Aldatzen juten die? Aldatzen joten die? Ez dakit batzuk igual, badaude gauza batzuk, platan ondoak ematen ditu, amalau umero ematen ditu, izango ziren, Platon ondo bakoitzetik, azpitik atatzen dira, amalau eta ez da izen bazien, baina zenbaki esaktua, beti horiek ematen ditu. Nik platanoetan, margaritetan, ez dakit zenbat atarako dien, baina... Batzutan bai ezko eta ez batzutan ez esko atakatzen zen? Hori da, lehen, zuk ez tozu edan inoiz, olako freskagarrien latatik, edo garagardo lata batetik, bi patata ingoitxu bakarrik. Bai. Horrez txapaketa. Bai. Eta guk txikitan, nerabiak ginen eta itxen ginen, zuri guztetan gatzun mutilen edo neskan letra, itxen zinen A, B, C, D, E, eta ataraten bazan, eta zan, K letrakin, gordi itxen zinen. Eta itxen zinen osatu izena. Eta hor... Karo, ez que zetara inorretzan elze. Horreatik enuen ligatzen nik inoz. Eta Aitorrak, Aitorrek ez daukaz, Alesek, Zigorrek, ez, horra aukera zeuskaten, hori, Markelek, Jonek,
Patrik be, bueno, segun, suabe eman eskero. Hori da. Bueno, hori zagarrak imetzuten egin ematu, nik hori ikusi nire emate, hartu zagarra, eta bueltaka ematen hasi, eta segun zema txiri buelta ematen, hori letra batero, ez da izelan. Bai? Eta, zagarrakin ez dut entzun. Ba, hombre, gaina zagarra da, maitasunaren fruitatako bat. Bai, pentsatzen banana zala. Zagarra ere bai. Gaurtik aurrera, zagarra ere bada. Euskal Herrian behintzat? Zagarra ere. Onartzen dugu baita fruitu berezi eta esotiko horien taldean sartzea. Bueno, kontua da, Asturiasen, nik esan, ara joan izan ezenean, gazteak eta entzuten dira. Bables hitz egiten? Bables hitz egiten eta? Bai. Eta nik ez dut ikusi inoiz. Gazteak esan nahi du, nire da dinoko jendea da, noa, lasterketa da ikusten dut, eta mapiku urteko jendea eta hori. Hogeikoak ez dakit, nerabeak ez dakit. Baina hori bai, eta esan, bueno, ez dago inungo arazorik nire ban hitz egiten erderaz, holako konversazio bat errez eramaten zen. Katalana esan dezagun niri gehiago kostatzen zait, hango Asturiaseko Bablea baino. Bai. Baina, bueno, eta, zatez, hori, Asturias esan da, bueno, itxaso eta mendia da, ez? Asturias hori azkenean da, ez? Oso berdea, barrukaldea oso menditsua, baina, bueno, gero kostaldea ere oso polilla erripila, bueno, turistikoak eta merezi duenak, eta, lehen hori esan dagoa, lehen garai batean, bueno, odisea bat zan, Asturiasera, Pikosera joatea kotxian hemendik, ni goratzen naiz, zenbat kurba zeuden da, zenbat gora beheratan kostaldetik jote zana, eta ero, bueno, izutenean autobia hori, asko murriztu ziren orduak, asko. Guri Asturias bai, gustatan gaku, Aurreko aldiz egon ginen, Gabon honetan ez, aurreko gabonetan kangaz de honi zen, eta han bai, ibilbide pila bat, eta bai, ni gustatan gatu, egisa esan. Ondartzaldian egisa enazela inoiz ibili, beti hor mendiartien eta horan, baina esaten dago hango kostia bai, gu garbitzera guten ginen. Mendian egon da gero garbitzera, itxasora, puxkate, etxera jo baina baina dutxa. Lokatzak eta kentzera. Gu kanpineta eta olako eta eskinen sartzen, eta gona ginen egun batzuk, errekan bat apetzen bagen duen, igual sartzen ginen da garbitzen ginen pixka, baina, bueno, azkenean gu gureartean egoten ginen, esken duen beste mendian ibiltzen zen gure plana, errefugio ematen, erolako ematen sartzen baginen, dutxatzen ginen da hori, baina ni goratzen naiz naranjo, bulneseko naranjo eskalatzen egon ginenean, ez da, 6 egon dutxatu gabe egongo ginen, da, baina, ingo arazoi gabe, usaiat denau benerdina geneukan, eta... Holan gero dauko bospia Euskaldunak ez daula ligatzen, gero kanpora joeten gara eta esari dutxatzen, seguro zua. Bitelli, nik onartu barra daukat, eskaladatik etorri eta gehien ligatu duena, izan dira olakoak, jungarela, mendira eskalatzera ez da izan, eta gero etorri, joazen zerbait hartzera, liatu, eta berandu bukatu, eta horietan gero arrakasta izan dugu, ez dakit, ez dut esan nahi, usaia, nik eneukan sentsaziorik, usai bereziri botatzen nuenik. Etxera bueltatzean ama beti gogoratzen zidan... Gertatu hori da, bakoitzak ez dauela bere usaien, bueno. Hori. Errezetiakin jarraituz, gure Asturiaseko egaluze biribilkiekin jarraitzen dugu. Beraz, zein da osagai nagusia? Egalusia. Eta berez, egalusia aldoguna bebai, jendiak nik ikusi txuterrezta batzuk itxen dauela birrindu. Horako robot batekin eta birrindu aragixeatua izango basan moruan. Baina, errezta gehienetan, etorten da holan, labanakin txiki egin ja. Holan, tartar bate eitzen bosun moruan? Holan. Eta, holako lauki txikitxo batzuk, edo, ondo itxeko, eta, bueno, gero bebai, finaua bebai, enleike. Eta gero, irugiarrak indoiaz. Beraz da, holako Asturias bezala, itxasuan eta mendian arteko errezeta bat. Ondo. Bueno, beraiek ere gure bezala badaukate zahardotegi kultura, menua ez da berdina, baina baita juten dira zahardotegietara, eta, bueno, egia da, Euskal Herritik gertu daukagula, eta, bueno, hola, mendia eta gustatzen bazaizue, eta hor naturarekin lotuta, kareseko ibilbidea da famatuenetako bat. Jo, baiet. Baina, nik uste dut, nik indu danean, suertez, ez dut ikusi beteta hoten danean. Nik euriarekin egin nuen, egun petrala atera zan, esan, tarteka, baina, bueno, gaur egun dagoen materialarekin mendian ez dago inungo arazorik. Jo, nahi atala jaten egun bat, zora garraixa. Eta zema jente? Jende gutxi zan, Sebastian Zieri zen zan, hauki gauen suertia, kristoneko suertia. Hori bai, gero, bueno,
Kontau. Hor, epiko moduan da, polilla geratu zara da, bukaera da itxi, eta gero herrian da, ogitarteko bat, eta, bueno, bekosua piztuta zehola, eta, bueno, gozo, eta izan zuen bere romantiko puntu izan zuen. Gero egia da, bueno, bueltakoan euririk ez genduela rapatu, eta hala ere, aurrekin joateko... Txarto? Hombre, bueno, urduri jartzen zara. Jende urduri jartzen da, zehan azkenean, erortzen badia errekaldera, eta umeak txintxo jutekoak, nerea behintzat alde batetik jutekoak ez die. Eta hor batzen eiz, ekirekin junginen, eki txikia zan, eta asko motxilan eramanuen gehien bat, orduan alde hortatik lasai. Baina han, ikusi nituen beste batzuk, eta buiak egun ez, umeak ankorrik atazta izer, eta hor, bueno, hor badago... Eta sufritzen. Lasterketa bat iten da hortik korrika, eta tarte hortan debekatuta da korrika itea. Zati hori, oin esun behar da. Antolakuntzako ikusten bazaituzte hor tramo hortan korrika iten, deskalifikatu iten zaituzte. Orduan... Azkenean zure segurtasunagatiko baitzen dago, Bai, eta dauelako jende gehiago. Lasterketa dauen egunean, ez dute ibilbide hori izten danentzako. Osa, nahi dut esan, jentia jarritzen du turistako ribiltzen, daude lasterkariak, orduan, estroposo bat edo zer, bueno, esan broma txegina izango, orduan, batean batek nahi badau bere marka hobetu. Bueno, hor, bixi ibili behar da. Hori da. Ibili, baina ibili. Korrik ezin dain. Horre, bueno, martxa egiten dutenak modalidade hori oinez doazena, horrek aldaketak iridik nola bokatzen dute, mokorrak eta aldaka golan, gerria alde batera eta mobitzen. Nordic walking edo harira. Ez, Nordic walking da makiakin. Rajoy egiten zana. Rajoy egiten zana, zan paseau. Gure herria Nordic egitzeago pasear. Hartuta paseatu. Piskat bizi hau? Bueno, bizi ez dakit. Nordic walking da makiakin, oin moda jarri dala. Bai. Eta berez makia inar pixkat inbar zaie, eraginkorra izateko hori. Baina bestea da, martxa, lasterketa ero da, ezin dituzu hanka bat, biak egon behar dira beti, bietako bat lurrarekin kontaktuen. Beti egon behar da. Eta doaz oso bizi, eta mugimendua da oso aldakak alde batera bestera. Eta horiek azkenean ustut arazoakin bukatzen dutela hor aldaketatik, eta hala. Bueno, gu jarraitzen dugu, gure prestakuntzakin. Orduan, hementxe esandakoa sartakinan, inbiotena da, olako koiaratxo batekin, apurtxo bat gorde, hau gero gure, aragi arrain bolei botakotzet, eta bestia geratuko da, hau, hotza biotenez, hau itxoiten jarraitzuko da. Hau saltzarako? Hori saltzarako bai. Hau saltzarako, hau aragi bolen hori antzako. Beraz honei, ze gehitxu bihotzau. Ez dakit. Ez da zugoratzen, laburpenean esan dutzuta. Bai, laburpenetak goten arni. Pikio biperra, zigoriturritak asaldu zuztan bezala, eskuarekin. Pipermorroa. Pipermorroa. Bueno, pikio piperra bai, hemen txorinetik. Bai. Eskuarekin. Eta tomatiak. Azkenean izango da tomate saltxa bat, Osea, ez dauka misterioa hundirik best. Baina, bueno, tomate saltzia bai, egin bida ondo. Eta gainera gero sagardua... Zagardu izango, bello, tomate saltza. Hor dago Asturiaseko... Ikutua. Hor ere. Hor ere. Bueno, han inguru hortan mendian da, ganagoa eta desente ikusten da, eta hortik aragi hona ateratzen da, eta duela hilabetero Tolosan antolatu zuten Euskal Herriko hamburguesarik onenaren txapelketa bat, Aragi? Horre, aragi aferi ero izuten, ez? Eta hor tartean onzan txapelketa hamburguesana. Eta zelkapenak ekarri dugu. Bai, bakitzu hor, epaimaikide bezala egon zan, nire zenerran lagun bat. Bai? Hor, epaimaikide izeteko hamburguesa lehiaketa bat. Ze txarto, Ez da txarto, Eta? Ez, proposamena itxeko, guk datorren urtean juteko bai. Orkestuko gainala, bale. Bueno. Ez ala? Bai, bueno, ni holakotara... Jute gara, desentetan, gonbiatzen dut, pintxoa, ez da gizia, ez teko nungo pintxoa lehiaketa gaina grazioso izaten da, bai, eta zuek izango zarete epaimaikideak, baina ez izan epaimaikideak zaretela. Sekretua da? Batzutan, herri batzuetan, sekretu izaten da. Baina, justo, jartzen dituzte, epaimaikide, telebistakoa, han, ondoko herriko sukaldari famatuena, ez da izan, 3 erolo pertsona, bestea kasetaria, direla, kuadrilla bat, oso, susmagarria. Batek 50 urte, besteak 67 eta besteateko 25.
Eta ze kuadrilla bitxia. Bai, ez da. Ez, eta esatuzu, etorri gara zuek aurkeztu behar duzuen pintxoa prestatzera. Karo, gara jartzen dira motorra moduan, hauek epaimaikidea dira, bai ero bai. Eta momentuan, ez da kontu gehiagorekin, ero... Hori da, Michelin izarrak eta horrekin pasatzen da bezala, ni lagun batek esan zoztan, behitxuzuk, gure gozu tratu hon bat aukitzea, bakarrik soiaz, tragia jarri, hola, ematen dozu aldera zarela... Bakarrik ez juten, inoz. Ez juten? Ez. Hori gutzi osune lagunan teoria bertan bera. Horre, zerbait apuntatzen hartu eta eraman barrozu apuntatzeko gauzak. Hau, hemen txutziko, aldamenean. Baina, bueno, ez dakit, truko honekin ez pentsatu gero jango duzuenik. Jatetxe guztietan ondo jango duzue. Naiz eta jun, ez, batek esaten gonbidatu. Ba, gonbidatu ez dituzte egiten, Ez. Ez. Betxune lagunan teoria orduan bertan bera geratzen da, guztiz. Horri behar dana gurin zigutena batzen jatetxean. Zer? Hartu etorrezan bat, eguneko menua ematen genuen gu, jatera etorrezan, eta giltz batzuk, kotxeko giltzak, mai gainean utzi zituen, jan zuen, eta papatean telefonoz hitz egiten. Eta altzauzan da, ze holan ezin da, ez dakizer, kanpora urtezan, eta giltzak mai gainean utzi zituen. Bai. Eta zerbitzariak esan zuten, bueno, giltzak hor utzi ditu, etorriko da. Arrapasak, ezan etorri, giltzoiek ziren, ez dakiz zerenak, sar batzuk. Naita kotxea utzi zituen giltz batzuk hor, eta gero kontuatu ginen, esan kotxe sar bateko, ez dakit, auskal honundik atara zituen giltzoiek, eta ezan etorri. Ostras, jendia. Eta gero, eukin genituen, tipoari astu izaizkio, eta hemen kotxeko giltzak, etxeko giltzak, eta ezan etorri, hasi que bitako bat, ez dakit, ezan, naita, zarek. Nik hori, daukat, eskaraien ere familiak hotel badauka, eta askok idazten dotzela, behitxu, ni influencerra naz, eta geratu neike, hori, bi astetxo doain, euskat... Baina hori benetan deitu egiten du jendea horrela? Eta 1500 jarraitzea da euskat. Eta nire, nire familiakoak, esaten, barkatu, jasotze ditugu, 50 olako mezu hilabetian. Eta jendeak botatzotza... Ni lagun badaukat, jatetxea daukala, eta berari hori indiote, eta bera bakusar esaten dien. Zer? Ingo duguna kontrakoa. Ordaindu ingo duzu, eta nik jarriko dizu nire sare sozialetan, nire jatetxera etorri zaela, eta orduan jarraitzaiek gehiago igoko zaizu. Hori ingo dugu, Eta ordainduko duzu doblea, eta nik esango behitu, hau bai tipoa, ze jatorra. Bera bakarri jandu, eta ordaindu du, 2 pertsona etorriko bazien moduen. Hau da tipoa, eta izango dituzu hemendik aurrera, 6 jarraitzaile gehiago. Bueno, guk hementxe errezetean jarraitzen dugu. Hementxe, gure saltzia joango dela oinarra izan. Honek dauka berakatza, dauka tipula, dauka tomatia, dauka pikio piperra, eta gointxe, aukiko dau? Sagar dago bai. Utziko, hori, ordu erditxo. Eta bitxartian goiez, honen horia prestatzera. Hemen behi, itxaso eta mendia. Itxaso eta mendia, hori da. Orduan, hementxe daukau, irugiarra, egaluzia bebai moztu dugula laukitxotan, eta gero, etxeko aragibolak izango bazien moruan. Ze azkenian dauka, ogi mamia, esnetan bustitxa, dauka rautza, dauka perresilla, eta gero aukiko da, hau tipula batzuk erregositxa. Aurrekoan ingauen, aurreko astien edo aurrekoan ez dakit, ingauen Suediako aragibola honek. Aragibolak eta erregosita bota genuen. Erregositxa bota gauen, tipula. Bai. Beraz, izango zen aragibola normal batzuk, baina aragixeatua biharrian, bi aragixak izango ziren. Txerrikixea eta txala biharrian, honek aukiko zen egaluzia eta txerrikia. Eta hau, Patri, zure errezeta zer... Zuzaina, sagardona. Bai. Ze mailatan sartuko zen, ze taldetan, hamburguesa lehiaketan egon dira autore hamburguesa tradizionala, eta horri idatzi du irabazi zuen Aritza Gabiria arategikoak, gero biharre Jose Ignacio Bengoetxea, Donostikoa, eta Jon Anders... Getxoko batek irabazi zauen. Bai, horrek irabazi zuen, Gabiria jate. Eta gero daude horri dira tradizionalak. Eta gero esan beste bat zala, autore hamburguesa berritzaileak. Hau ze izango zen, berritzailea edo tradizionalan taldean sartuko denu bezurean? Nik pentsa da, oinarrixa nahiko tradizionala da, ez da golan osagairik, da, egaluzia irugiarra, eta bertako sagardo bat tomate tipola, nik pentsa tradizionala. Tradizionalean. Bai, ez? Bale. Ose. Bai, ez dakit, zure ikutu eman diozun, ero ez dakit.
Ez, nik errezetia atara nagoen da... Hau zan bezala. Onartu beharra daukat, zagarda euskalduna zala. Orduan hobetu indu, baina bueno. Bueno, baina hori ez da esaten, ez da etiketari gertatzen, hau nik xixonen erosi dut. Non? Xixonen. On xixonen mantxakoa. Ez que holan esaten da behan. Bai. Zuk ez dakizu bablea edo. Bueno, hogi mamia. Esnetan, hori ezetasuna emoteko. Bai, azkenean hemen da, bueno, a ber, irugiarra daukala, baina bestela, bueno, arraibola batzuk, ez? Arraibola tradizionalak, egaluziakin egia da, normalean, ez diana, lebatzanak ero izaten die, hemen ingen itxuen, ez? Lebatzanekin, lebatza saltza berdian gero eta holako arrainbola gozo batzuk. Bai. Eta hau izango zen, pixkat hori, nasketa berdina, ez? Hori da. Eta ontsi botako txau hau. Ekipulia. Ondo, bai, hau ondo egin ja. Osa, ondo mostuta. Osa, eskenean, salat, osa, honek bai. Zati handixek da, ez edueteko. Hor zizonen tipikoa die orizio, zero. Horre die, honek itxasoko... Horrek ez? Zeinek... Ez die... Bai, ez? Bai, horrek kirikiño. Bai, horrek. Kirikiño. Bai, goxua. Gu kirikiño esaten dugu. Horre hemen Gipuzkoan trikua ero, ez? Esaten duzu, ez? Trikua bieta. Kirikiño erabiltzen duzu, Aitor? Bai, Hanik uste no kirikiño gu bakarrik Bizkaien erabiltzen da. Jonek ez ez da, jonek trikua. Jonek trikua. Bai, nik trikua eta olako egia da, olako gauza pilo batekin. Ba, gero, bueno, Gipuzko aldean desente lan ingen duen jatetxetan da hori, eta horrik hasi nituen, lehenko aldiz esan nuenean, bai, basora jun eta katamixerra ikusi dut. Zer? Katamixerra? Zer katamixerra? Katxakorria. Bizkaian katamixerra, bueno, Durangaldean katamixerra. Bai, nik Bizkaian, gurien katamixerra. Baina katamixerra ez dut sekulentzen. Ez, oso gurea da katamixerra. Durangaldekoa. Bai, ez dakit Durangaldekoa. Bizkaia nik uste toke batean baino gehiago, baina, bueno, ja nik uste katagorria geratu dela pixkat da neakoa. Bai, ez? Katagorria urtzintza. Urtzintzanik, bai. Urtzintzako janean, jauzika, adaskatik adaskara, zukerra, hori bestak iso. Zein? Abesti tradizionala niri, padre. Ba, bueno, abestu. Hori da, pantxota, tío. Esto, Peña, ez izatzen zu. Bueno, humoriak ingaude, azken denboraldiko esan dagoa. Denboraldiko azkenengo astelena. Eta bukatuko dugula, Asturiaseko errezeta batekin. Bai. Orduan, hemen, pitxu sardezkatara dut, baina? Eskeia, ospatzeko eta apur bat aldarrikatzeko urtia sasoia bukatzen da biela, nire modan ingot eta nik eskuekin ingot. Orduan, eskua sartu eta holaxe. Ontxe, falta jakuna da, irina purtxo batekin. Hori nahaztia. Bai. Hau, holaxe joango gara, irina bebai. Bai, irina erogi birrindua, batzuk gara nahi dutena. Hori da, eta joango gara, bolatxua. Eta ero bolakin da frijitu? Bolak frijitxu, eta etorriko garaia saltza birrinduta dagoenean, eta albondigak bukatzen. Pitu, plop, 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 plop. Pilpila. Honek burbuiak, hori da, pil dabil. Bueno, gure bilibilkixak azkenean inditzugu hamburguesa forman, eta beste batzuk, goiasuna, gehitzera. Eta hori esan dakoa, honek beste 5 minutu edo egon bidie. Guk batzuk auki ditugu hor, bere saltzan. Eta holan ematen badiet eta nazten badakizu zeintzu dian? Bai, identifikauko ditut. Seguro? Zaiatu. Eso. Zigor! Lasai. Bueno, Pilpila holan, saltza liatzen. Hori da, hor daukagu. Uiene, hor dauzkau gure biribilkixak eta hementxe patatak. Patatako estazu platotxo bat? Venga, zurixan igual. Venga, zurixan bai. Tomatia ondo ikusteko. Hori da. Hartuko itxugu honek. Ez? Bai, horrek ondo, bai. Zagarduan usaina badago ondiokan, Egia da, birrindu dugunean saltza, botaten zuen, ikusten zan, gero saporia eta ez da nabaritzen horren beste, tomate saltza da, baina, bueno, usaian, zagarduaren ikutua nabaritzen da horre. Bai, jarriko itxugu lan, patatatxo batzuk gainetik. Eta, hau izango da. Opari ederra.
gure egaluze biribirikiak, hamburguesatxoak. A ber, hau, hemen txe. Harzan geratzen den barrutik, Ezta? Bitxu, bueno, egaluziara. Bai. Txamurra. Eta ez dauka holan, ez? Sagardo zaporek. Ez dauka sagardo zaporek, dauka... Hori, esan minauen, zeu holan, herria moduan da, irugiarra. Toko gatzu? Bai. Holan, ketua bezala. Osua. Hone behar duena da postre hon bat orain. Eta zuk ekarri oso bat, ez da? Kontatuko izo, eta abentura izan dut postre horrekin. Bueno, bagoi ez jatera. Bueno, gaurko egunean nik neukan asmoa gozatzeko, etxean amari lapurtutako mispira batzuekin, nisperoak ero dierderaz, ez? Nisperoak. Etxean astu zaizkit, eta ezin izan dut, eta, bueno, eskerrak pasatu nahiz lehen seme alabain etxetik, eta bikote hoiari lapurtu dizkiot musika batzuk zeuskanan, eta haue lapurtu dizkiot, eta antzeko errezeta berdin egingo dut, baina mispirak beharrean, nisperoak, musikakin egingo dut. Baina biak lapurtutakoak. Biak lapurtutakoak. Bai. Bueno, amak ez dakiz zerrein horren beste. Dauzkagu bi, zuaiz, eta mispira pila duka, ja mermela da indu ez da, eta zior, jaso hemen di, bideoa inioen, ona jartzeko zuei bideo bat eta dana polipolik, eta, bueno, ezer. Kontua, nola ingo du? Lehengo, azukrarekin daur pixkatatekin karamelo bat ingo du. Gurina eta estia gehituko dugu, eta hori utziko dugu pixkat epeltzen. Musikak laukitan moztu, eta ero gurin pixkatatekin salteatu ondoren, karamelo horren erdia botako diogu. Jogurrari esne gaina gehitu, karameloaren beste erdia, nahasi, eta ero montatuko du kopan azpian jarriko du olako karamelo salteatu pixka bat, gero jogurrau gainean, eta bukatzeko lan, zerbait kurruskariak, granola, ero frutu lehor batzuk, intxaur batzuk, ero zuei otutzen zaizuen edo zer. Orduan, bueno, nik uste kolorean behantzeko da dira, bispirak, ez dakizuentzako barruen espadu probatu zuritu iten da, errez, eta ero eskuekin zuritzen dira, barruan dauzkate holan 3-4 azurtxo, eta oso holan gozoak dira, Benetan, guk enekiena da, etxean bi zeudenik, bat banekien bazeuela, eta beste bate pila bat ematen ditu baita. Bueno, ur bizka bat, eta karamelo. Bere hortuan hartutakoa, hori morukorik ez dago, Ez, eta pena da, etxean, gaina, boltza, horreukin dut, bi egun, oskailuen etxean, erneratzen, hartu nituen ostiralean arratzaldean, eta asteburu guztia horregonda, eta gaur astu hona ekartzea. Hainbeste gauza buruan. Nere amak, eta ointxe nere nebak hartu dau bere hortua. Bai. Zauzkan, zer ditzen di frambuesak? Mugurdiak. Mugurdixak. Eta jarri zitxun behin, eta urte horretan etzien atara. Eta urrenguen bez. Baina, 3. urtean ez dakiz egatxik, atara zein, balan, pila bat, eta, ongo, hori, mugurdixa die, benetan munduko, pila guzatu bat. Aldea dago, eta guk egizan, nik lehen, enekin ez da janiten ziren, bez? Guk, uste, zuaitu, hor mispiran aspalditik egonda. Ez dakit non landatu zuen, beti hori izteko aldetu ino izan. Euskal Herrixan, badauka historia mispirana, ez frutan aldetik, bai, janitzen dela, baina hori makilan aldetik eta egurra oso apreziatua da, ez azkenean da, enborra trinkua, baina oso fina, eta euskal makilak itxeko, beti izan da materiala erreferentziakoa. Bai, mispirana? Bai. Betunik, hori, ez dute, gure urretxa beti erabili izan du, gure inguruan urretxa ezautu izan du, baina mispirana ez du jakin. Mispirana bitxu, baukatzu fruta da ontxe, erabiltzeko bai, egurrana. Eta hola, inzaike makil bat, bide lagun, holan zure karreretan eta bide lagun, norbait astintzeko. Karbono erabiltzen dut. Zein? Karbonosko makila erabiltzen dut. Eske, hori da nivela. Oso proa da. Karamelua egin da, eta hemen, gurina den estudio botako, eta estia. Eta egingo duguna holako estizko karamelu batela. Eta honek gozatuko ditu gero, hor salteatuko ditugun, gure musika atalauek, eta, edo zein frutakin egin alduzu hau, agarrarekin egin alduzu errezeta hau, nahi izan ezkero, ero, ez dakit, tutzen zaizuena. Zu bakizu badauela makila bat, ez dakitzan
mispirana edo zuk esan dozunana. Urretxana. Urretxana, baina ezagutzen duzu makilla kiski kondaira. Bai. Bai, hori gure txikitakoa. Gu liburua etxean daukat, txikiei umei liburua lortu dute makilla kiskina. Bai? Bai. Baina ez garaitakoa da, ba? Ba, ni umean itzenekoa. Bai, eta ondiokan saltzen da? Nik enaukan entzun da, hau irakurri dut eta betxo. Hori zegoen gure etxean. Auskalo noiztik. Eske gure etxean liburutegian daneti dago. Osa ez bakarrik gastronomia. Ez da bakarrik Eliza da mesatako liburuak eta 1500 piku urteko liburuak eta olakoak ez. Daneti dauka gure, eta tartean daude gu ume gineneko liburuak. Gure etxeak olako hausak orditzen zituen. Eta horre tartean daude eta... Bueno, ez dakit, etxean lehengunean ikusi nuen, kasualidadea gainera. Oitu, makia kiski. Maialen jundala gurean baserrira eta amak emango zion, ero amak hartu eta venga, honek eraman da, birziklatu. Bueno, kontauko utxo horieneko platoan, batean batek espada usagutzen, eta honek ziren 3 nahi, ez? Txarto espan hau, eta baserri baten bizi ziren da orduan, zaharrena lehengo joen zan morroi bezala, horako, aberats baten edo etxera. Eta emonsotzan, opari bezala, lehengoa izan emonsotzan, gogoratzen da zuzuk? Enan gogoratzen. Ni dakit makillak egurtu iten zituen eta ez da gizelan zan. Lehengoa emonsotzan asto bat, asto magiko bat. Eta asto magikoai, esaten bozatzen duzun, urria emon, emaidazu urrea, astuek emoten dutzun urrea. Orduan, morroi bezala egon zan anaik zarrena urte baten, eta hartu zaben asta, hori ez, gizon honek emonsotzan, urrepillo bat eta beraztu bintzen, bai. Ez, astua. Astua, bai, astuakin, gero... Da, orduan, astuakin joen zan, bere etxera baserrira bueltan. Baina, gero, gaba pasau izauen orako, hotel baten edo ostalaritza, zentro baten. Eta orduan, astua zaintzen zabizen bitartian, ostalaritzai, esan zotzan, mesedez, eziozu esan, emaidazu urrea, zebestela urria emongotzu. Eta orduan, zein zauen, ostalaritzak, egin zauen esan urria emozotzan urria, da orduan esan zauen, emongotzat asto bat normala, eta nik geratuko naz asto honekin, da orduan, umia joen zanien etxera, esan zauen, astua aldatu doztia. Urren gurtien joen zan, erdikoa naia. Eta joen zan bebai, morroi bezala, leku ontara. Eta emozotzan, opari bezala, mai magiko bat, egurezko mai magiko bat. Eta horrek ematen zuen janaria, ez? Hori da. Eta berriz, ostara isara joen, esan zotzan, eziozu esan emon jana, beste mai bat. Mai bat normal. Eta 3. nahi, emon zotzan makil magikoa, makilla kiski. Eta orduan, makilla kiski esaten bazatzen jabiai esan beste guztixei. Egurtu itxan. Hori da. Eta ostaralixai esan zotzanean, ostaralixak esan zen, makilla kiski. Eta hasi zakon joka eta berreskuratu zauen bere makilla, mai magikoa, asto magikoa, eta dana. Eta alabazan eta ez bazan. Txarnedia kalabazan, eta tarranedia. Hemen txegabiz kontatzen, txorieneko platoan. Bai. A ber, sori Patri, esate dizute. Ez esan astuari eman urrea, zer ringo zenuke? Emaidazu urrea. A ber, pixka bat, gero, aldatzeana hori ja ez da ideia ona izan. Hori esan, horre zuen jokatu ondo. Ez baina, aprobetxa bain bida, ez da. Ja, baina, ez daukazu nikoa zematurre behar duzu, Patri. Ez, nik ez. Brote esan, apurtxo batekin beho ondo gauz. Bai, ez? Guk apurtxo bat hemen, urre kolorekoa dire gure musika hauen aragia. Mangoakin bebai? Mangoakin bebai? Bai. Eta ingo duna de hemen, oixe, salteatu pixkat, jak? Haunetako? Bai, oizutzako. Eta, honena, hemen daukagu, ingo duna katillo batean, gopor batean, naziko ditugu orain. A ver, tak, gopor batean, jogurra. Eta ingo dugu jogur krema bat. Osondo. Jogur honek naturala dira. Hor daukat esne gaina. Esne gaina ere, azukrea ia ez dauka. Oso gutxi. Eta bakarrik esne gaina arrotua. Bai, vainilla pixka bota diot. Eta onartu behar dut, beste aize dauka, sifoiarekin arrotu dela, denbora ez galtzeko hartu eta sifoia sartu diot, eta frut! Momentu batian, arrotu du. Hau izango da, gero gainean jungo dana. Eta honi botako diogu. Zerako goxua. Hemengo pixka. Bestea botako dio horri. Eta hori esti karamelo batein jagula. Hori da. Esti xabe bada goxua
Ez, estixakin bakarrik bebai engeik ez da. Bakarrik, karameloa ba, ematen dio, horako mingotze puntu bat, eta errepuntu hori goxua izaten da. Bai. Orduan, hauek, pixkat hemen, erdi erregozita daudenean, Beste bandetako. hartu, eta hemengoa ona botako dio, salteatuko du pixkat, eta eratorrekoa kopa batean jartzen. Oinarrian gure musikak, gero jogurra gainean, eta bukatzeko, granola pixkat. Eta hemen, limoi zuku eta limoi asan pixkat. Bueno, gure musikak salteatuta eta hotzak eta orain. Hemen, indio dana da, jogurrari eta menda pixka bota dio, txiki inda. Eran fresko. Bai, eta zaporetxu erabat, eta hau, bueno, izan daiteke postre on bat, gozari osasuntxu bat. Merixenda bat. Bai. Afari bat. Eta ni holakoetan beti gustatzen zait, holan, kurruskari zerbait izatea. Eta hemen esan dakoa, intxaur batzuk, edozein frutu lehorrero, holan pixka zereal batzuk, holan granolantzeko bat. Baldin baukazue, bueno, bikain, eta gainera, osatu geratuko zen. Osando. Eta hemen daukazue gure musika salteatu kopa, jogurrarekin eta estiarekin. Eta Bitalde? maspasa batekin. Ai! Hori badau. Sos, eske, bueno, baukasun nundik sartu, ez? Bai, lasai. A ver. Eta honekin inauguratuta geratzen da, gure astelena, eta txorinego, denboratiko azken astea. Hori da, oporrak bueltan, eta bixar, gu hemen. Bile, agur.